Gaur azaroaren 25ean berriro kalera atera gara, aurreko urtean atera gabe, indarkerien aurkako nazioarteko egun horretan, aldarrikatzeko nahi dugula bizitza azke, inolako indarkeririk gabe. Horregatik hori da aurtengo gure leloa, azke izateko indarkeririk gabeko bizitza. Normalean egun honetan askotan ateratzen direla gure politikoak, elkarretaratzeak, jauregiaren aurrean, udalen aurrean, eta justu hori da nahi ez duguna. Nahi duguna da dira neurriak eta ez faltsukeriak eta promesa faltsurik, baizik eta aurrekontu feministak indar eta jartzea ezarri neurriak eraginkorrak indarkeri mota guztiekin amaitzeko. Egun honetan azpimarratzen da indarkeria fisikoa edo sexuala edo hilketak, baina haratago ikusi behar da. Mota askotako indarkeria jasatzen bai ditugun emakumeok, bai indarkeria ekonomikoa, indarkeria bikario, indarkeria medikoa, eta indarkeri mota adierazpen guztiekin amaitzea nahiko genukela.